Ongi etorri Iruñera topaketa eta elkarreratze egitasmoa da 2023ko maiatzean, okerez banaiz, hau zen, ezagutu ginen bai Kabiako kideak eta Labako kideak. Sortu genuen Alezarren, Iruniko Alezarrean ginkana bat, eta momentu horretan sumatu genuen Tinderren bezala esaten den match bat, ezta? Sumatu genuen zegoela zerbait egiteko gure artean. Hau da, Labatik euskara zabaltzeko zerbait, eta Kabiatik gazte hauek, gazte errefuxiatu migratzaile edo kanpotar hauek jasotzeko zerbait baita ere sozializatzeko prozesuan, ezta? Orduan, hasi ginen hizketan, hasi ginen hausnartzen, hasi ginen pentsatzen, eta sortu zen programa hori, Ongi etorri Iruñera. Harrera Kuadrillak azken finean zu izena ematen duzu proiektura, eta 15 pertsona migratutakoak dira, eta 15 pertsonak, beste 15 pertsona dira hemen bizitzen direnak eta kuadrillak dituztenak, ez? Orduan sortzen da kuadrilla berri bat. 5 saiok osatzen dute programa. Hau da, elkartzen gara hilabetero tematika batekin, izan daiteke gastronomia, kirolak, dantza, tradizioak, eta nik uste dut lan egiten dugula modu horizontal batean, elkartzen gara banatzeko, ez gaude hor irakasteko edo, baizik eta jasotzeko, banatzeko, partekatzeko, eta hau sortzen da nolabait magia, ez da? Nik uste, Jasminek esaten duen bezala, bai dagoela ikasketa bat bion aldetikan, eta elkartruke bat dagoela, ez? Izan ere, nik uste, orain jarriko du fokoa pixka migratutako jendearengan askotan etiketa bat jasotzen dutela, eta beti joaten diren esparru askotan dira migratutakoak, ez? Baina, gu hemen saiatzen garena da jartzea fokoa interkulturalitatean, dibertsitate horretan, aniztasunean. Egitasmo honen xedea, edo hasierako xedea, sozializatzeaz gain da baita ere euskara edo euskal mundua ezagutzea, ezta? Orduan saiatzen gara beti txertatzen bizpa hiru jolas, nolabait ikasteko, entzuteko gutxienez aipu bat, ez, euskarari begira, eta saiatzen gara beti bukaeran bukatzen abesti batekin, ze musika da gure amankomuneko zera, eta abestia egiten da saio bakoitzean hizkuntz ezberdin batean. Horrela mantentzen dugu baita ere, kohesioa nolabait aldean esateko begira. Hau da espazioa guk ere ikasteko, egiten dugu arabieraz, wolofez edo zein hizkuntzetan. Gure asmoa ez da haiek sartzea labara pentsatuz euskaltegi batean sartzen direnik, inondik ere, baizik eta atxikimendu bat egite euskararengan, ezta? Saio batean azaldu genien zer zen korrika egitasmoa, eta gero praktikan sortu genuen mini korrika bat, ezta? Gazteluko plazan oso polita izan zen. Iruña bezalako hiri batean pedagogia egin behar dela ia egunero, eta ez naiz bakarrik, ez naiz aritzen migratzaileaz edo errefuxiatuetaz baizik eta Iruña herrian bere osotasun. Orduan, lehenbiziko pauso hori, horitzen ez lehenbiziko saioan azaldu genien zer zen euskara, zer zen Euskal Herria, zergatik Iruñean esaten eta ez Pamplona edo bietan batzuetan. Orduan, hasierako pausoa eman da, sartzen gara sakontzen dugu, ez da, hiztegia, eta guretzat hori importantea da, horrek esan nahi du, euskara ezin da izan oztopo bat, alde batetik, bigarrena euskara ez da privilegio bat pertsona batzuendako, izan behar da ireki, izan behar da zabalik, izan behar da doainik, gure ustez, eta hori da gure ekarpentsua gutxienez. Ni sorpresa handiz jaso dut askotan, hori ez, Harrera Kuadrillatan sartzen diren gazte migratzaileek badakitela minimo bat, eta perpaus batzuk ikasi dituztela eta elkar komunikatzeko, niri kriston gino bezala ez, hartzen dut, eta nola gusaiatzen garen arabieraz minimo bat jakiten edo wolofez, haiek ere eduki dezatela, azken finean elkar komunikatzeko, norbaitek hitz egiten duen hizkuntza horretan komunikatzen balin bada, askoz politagoa da. Labatik jasotzea dei hori izan zen zoragarria, eta nik uste azken finean egitasmo honek sortzen ari duela pixkat efekto domino bat bezala, baina polita da hori ez, funtzionatzen duenean zerbait, olako egitasmo gehiago sortzen dira, ez? Eta nik uste hori, jaso izan ditugula beste proposamen batzuk, eta nik uste dela honen harira, ez? Funtzionatzen duelako, eta ikusten denean behar bat, eta proposamena da akzioa edo ekintza doanean bat behar horrekiko, ez? Azkenean, valorazio positiboa da, funtzionatzen duelako. Esanen nuke erronkak baditugula. Horrek esan nahi dut badagoela, oraindik asko egiteko. Hori da, ez?
kausa efektua, ez? Eta Arantxak aipatu duen bezala, nik baloratzen dut oso positiboki, batez ere emaitza zuzenak ikusten direnean. Aurrekoan parte hartzen duen gazte bat sartu zen laman eta hasi zen naturalki euskaraz kafetxo bat hartzen. Akaso da, pauso minimo bat, baina guretzat lorpen handia.